Kantu bat gara. Agian egun batez jaikiko dira hasten ziren Matalazen azken hitzak. Gure izaitearen destino krudelan eraman gintuzten agian Zugarramurditik, baga, biga, higa, laga, boga, sega, agian Zarauztik, iki miliki lik lik. Urepeleko artzainari non agoka ari ginela erre zizkiguten titipuntak, eta ipurtzuloak burdinez lehertu zizkiguten, ez dira betiko garai onenak oihukatzen genuela. Herriko bat eraman zutenean berekin zeuden ondarrutarrak boga-boga kantatzen hasi omen ziren. Buah! Altzateko jauna begira genuela, hor zela nonbait bere lurrera itzultzeko zai, Orbaizetako arma olaren horma zaharrek dardar egin zuten Iratiko basoan, eta Uroilarrak kantatu zigun, zaindu maite duzun hori, zaindu maite duzun hori. Bere terretxe ohetik atera zuten argi urdinez borda batetik bertzera zebiltzanak. Gau amaigabe bat baino latzago eta 100 urteak baino gehiago ezagutu ditugu. Gernikako arbola da bonbardeatua, euskaldunen artean guztiz maitatua, eta Gernikako hondakinen artetik eraman zuten Lauaxeta. Goiz eder hontan erail behar nabe, idatziko zuen ziegan, fusilatua izatera atera aurretik, azken oihua dana emon behar jako maite dan askatasunari. Eta itsasontzi baten Euskal Herritik kanpora garamatzatela, ez dakit nora, gure seme alabak itsas ertzean eduki ditugu aingira eta itsastrikuen eskumendean. Agur Xiberua, adios gaixo etxen dena, zaplastekoka zirti zarta aurpegi masailetan bota zuten lurrera, ama! Oroitzen zaitudanean sukaldean egoten zara eta guri begira bi doberman beltz bilatzen eta suntsitzen. Aitarik ez dut, ama hil zelarik, eta edozein herriko jaixetan gau pasa egin genuen bitartean hil zuten beste bat, lehengo batean, kalearen erdian, Hotel Monbar, campanadas a la muerte, campanadas a mort, emaidazu eskua eta gertatu zeneko lekura eramango zaitut. Baina ez zaidazu galdetu gauza ilun guztien arrazoi gordea, denbora aldakorrak atsedenikan gabe daraman bidea, daraman bidea. Goizeko ordu bietan esnatutzen gera, erropaz eta maitasunez beteriko zakuarekin joateko urrutira, gure maitea isil-isilik dago ziega barrenian. Lilurarik ez, 7 senideko famili batean arrotza zen gure aita, orain 6 gara, un horrible sueño, oi ama Euskal Herri goxua, mi cuarto en llamas, Hernani, 1982. Zai dago ama, zai aita, milaka aldiz abestu dugu begiak lanbrotuta eta hala ere maite ditut maite gure bazterrak. Maitemintzen jarraitu genuen edozein herriko jaixetan, bai, zin dagizut, izan zarela ene bizitzako onena. Txantxibiri, txantxibiri jo dugu mendira 11 manifestaziotan, Elorrixoko kalian, eta azken arnasa eman dugu itsasoari begira. Itsasoan urak handi dire zatiturik gaudenontzat. Euskara da gure territorio libre bakarra, Telesforok esan zigun zutitu eta euskaraz mintzatuko naiz nere hiltzailearen aurrean. Morts pour la patrie, euskaraz baino ez dakiten horiei morts pour la patrie. Gure abuelek ez zekiten euskaraz, baina bazekiten Lauaxeta hil zuten esku berdinek hil zutela Federico García Lorca. Eta guk, vuestras nietas y nietos de Extremadura, gallegos, castellanos, maquetos manchurrianos de Andalucía entera como Marinaleda, gu los chachos de vuestros genes, Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, Bahía de Pasaia da gure playa Girón, compañeros poetas, eta Bobby Sands eta irri egingo duten irlandar emakumeen haurrak gure mendekua ere badira, eta berriz min hau, zeren eta batek gosez diraueno ez gara gu asetuko, baten loturi deino ez gara libre izango. Horregatik zutituta euskaraz mintzatuko naiz nere hiltzailearen aurrean, eta iala, iala, ramala dantzatzen dugunean, hotz amaigabe bat baino latzago datorkigu odolaren usaina, biolentziaren erresumena. Ez, ez dugu nahi holako zibilizaziorik. Onar genezakeen gure egoera txoria kaiola bezala, baina hegoak ebaki bagenizkio, ez zen gehiago txoria izango. Beraz, arrano bihurtu ginenean, kaiola hautsi eta alde egingo genuen beldurrez, libro ginela sinestarazi nahi ziguten, baina luze gabe ohartu ginen, Hanka harkaitz bati lotu zigutela kate motz eta astun batez. O gu hemen bidean galduak ibiltzeari utzi gabe esan zuen Txirritak, Larrosa baino ederragoko gure zazpi probintziak, lau Espainian preso daudenak, hiru handitu Frantziak, gure ametsak, esperantza, egia, askatasuna, bakea, justizia, zenbat gera, 4, 1, 3, 5, 7, zer egingo dugu, alkar jo, alkar hil, ez, hori ez. Begiratu maitea ortzimugak sutan gure begien zerutan, begiratu atzera amildegi ertzak, biziak, hilak, ametsak, orain mendeetako kanta erditu da, gure ordua heldu da, eta ez galdetu inoiz zer galdu genuen gure ametsaren bidean, malko haiei esker, orain itsasoa gara, agian ekibokatu ginen hasieran bertan mundu hontara euskaldun sortzean, baina ez dut ni sekula ene sorterria hautatu eta gaur hemen gaude 6 urte eta erdiren ondoren, 5 menderen ondoren, milaka urte eta gero hemen gaude, badakizue, denbora da poligrafo bakarra, eta hau da froga, hemen gaude, eta Manu Chao zioen próxima estación Esperanza pasa du gure trenak, gure ametsen eraisten neurtuaren aurrean, hemen gaude eta postutzen naiz, kantatzen duen herri bat ez baita inoiz hilko, baina are gehiago, kantu bihurtu den herria gara, kantu bat gara, mendien artetik datorrena, joaldun itsasoko olatu bakoitzean ontzi, etxe hutsetako hormetan, martxoak 3an, martxoak 8an, martxoak 5ean, entzuten duzue, melodia bat da, aire bat, arnas bat, burni artetik ihes eta jostari, sentimentu bat, ahoz aho, ura harri artean bezala iritsi gara, belaunaldiz belaunaldi, herri bihurtu den kantu bat gara, inoiz eta inork isildu ez duena. Agian, agian egun batez jaikiko ginela esan zenigun Matalaz. Eta gaur, mende askoren ondoren, hemen gaude munduari esanaz, beste mundu bat posible dela. Baita isildu nahi izan gaituztenentzat ere, denok gara mundu, eta horregatik diogu hemen gaudela, esku bat luzatuz, irrifar bat zabalduz, lau haizetara, irri eginez lau haizetara, negua joan data, gora herria.